Eguerdion, Aimar naiz, Arkatiko elikagaien kanpusean gaude eta elika zer den azalduko dizuet gaur. Elika nekazaritza elikagaien segurtasunerako Euskal Fundazioa da. Elikaren eginkizuna ezagutza aditua ematea da eta gure misioa Euskadin elikadura osasungarriagoa, seguruagoa eta jasangarriagoa lortzea da. Horretarako, lankidetzan oinarritzen gara, elikadura eragile guztien artean, bai administrazioarekin, bai kontsumitzaileekin eta bai elikaduraren arloko eragileekin eta jorratzeko bideak hedatzen ditugu. Elikan 10 pertsona egiten dugu lan, elikagai teknologoak, ingenieria agronomoak, biologoak eta albaitariak jakintza alor anitzeko taldea osatzen dugu. Azken 4 urtetan, buru belarri ibili gera elikagaien xahuketaren kontrako Euskadiko estrategiarekin. Beno, ja badakizue elika zer den eta badakizue zer egiten dugun, eta orain azalduko dizuet kontsumo lehenetxearen data eta iraungitze dataren arteko desberdintasunak zeintzu diren. Iraungitze data eta kontsumo lehenetxearen data elikagaiaren gutxieneko iraupena adierazten digute. Hain zuzen ere, elikagaiak noiz arte mantentzen dituen bere propietateak egoera egokian. Zehazki, iraungitze data, gazteleraz fecha de caducidad bezala aurkituko dugu elikagaietan, elikagai oso galkorrek izango dute izendatuta. Elikagaiak segurtasunez kontsumitzeko epea zein den adierazten digu hain zuzen ere. Iraungitze data eta gero, elikagai bat kontsumitzea ez da batere gomendagarria. Iraungitze data duten elikagaiek normalean ur kantitatea handia dute. Beraz, ontxoen, birusen, bakterien edapena oso azkarra izaten da normalean. Beraz, elikagaia ez da batere segurua data hori pasa eta gero. Adibide gisa, hemen dugun oilasko bularra. Honek iraungitze data du. Kontsumo lehenetxearen data, gazteleraz fecha de consumo preferente bezala aurkituko dugu etiketetan, ezaugarri organoleptikoak egoera egokian mantentzen dituen data da. Eta galkorrak ez diren elikagaietan aurkituko dugu. Adibide gisa, hemengo beste 3 produktu hauek ditugu. Ontziratutako txorizo hau, bai jogurta eta bai arrautzak. Kontsumo lehenetxea duten produktuak arrazorik gabe kontsumitu daitezke data pasa eta gero. Kontutan hartu behar dugu, behar bada zaporea edo usaina desberdina izan daitekela. Baina, elikagaia segurua da data hori pasa eta gero. Hemen adierazten duten data honetatik aurrera, 15 egun gehiago ere luzatu daiteke bere bizitza. Etiketaren informazioen inguruan, garrantzi gehien eman behar diegun gauza ondorengoa dira. Lehenengo, elikagaiaren osagaiak. Oso garrantzitsua da, elikagai bat kontsumitu baino lehen, ze osagai dituen jakitea. Bigarren gauza, taula nutrizionala. Kontutan hartu behar dugu, nutrizio aldetik ze propietate dituen. Eta gehien bat, gatza begiratu behar dugu eta azukrea. Gatza normalean gramo bat, 100 gramokoa izan behar du. Eta azukrea gehienez 15 gramo, 100 gramoko. Hirugarren gauza, kontsumo data da. Honi buruz hitz egiten ari ditu gea eta ezaugarriak ezagutzen ditugu da. Eta laugarren gauza, bestelako adierazpenak. Adibidez, produktua behin irekita nola kontsumitu, edo produktua nola gorde, behin irekitakoan, eta holako beste adierazpen anitzak. Orokorrean, ez dugu informazio desberdinik aurkituko. Elikagaien etiketatzea, Europako legedi baten arabera ezarrita dago. Eta normalean, derrigorrezko informazio minimoa eraman behar du. Baina, egia da, elikagai batzuetan, derrigorrezko informazio hori borondatezko informazioarekin osatzen dela. Adibidez, lehen esan dugun bezala, kontserbazio baldintzak, nola prestatu behin irekita, eta honelako gauzak. Garrantzitsua da, kontutan hartzea, kontserbazio baldintzak. Zeren, bai iraungitze data eta kontsumo lehenetxearen data beteko da, baldin eta ezartzen dituen kontserbazio baldintzak betetzen baditugu. Honaino gaurko azalpena, espero dut gomendioak baliogarriak izatea, eta bitartean landaran jarretuko dugu elikagaien segurtasuna bermatzen. Gerarte eta hurrengora arte.